Kaixo lagunak, munduan bi pirata klase daude. Bat, handi-mandiena. Handi-mandiak munduko aberastasun guztiak haientzat bakarrik nahi dituzte. Haiena, haientzat, eta zureaten nirea, haientzat ere. Bai, esiak eraikitzen dituzten nahi. Herriak eta pertsonak zatitzeko, eta etorkinak orozten dituzte itxasotan galduta. Baina badaude beste pirata klase batzuk, txikiak direnak, jolastiak, bihurriak, koloretako mundua maite dutenak. Eta horiek zabaltzen dute, elkartasuna, maitasuna eta ostadarra. Bero, zu ze pirata izan nahi duzu? Euskal pirata bihurri eta irudimentsua? Izan zaitez pirata. Baite zaituztegu, zaindu eta laizterate. Herriko plaza eta kaletan elkarrikuseko dugun laizter. Eta orduan bai, emango dizkizuegula gure musu eta besarka dago esoenak. Zaindu, eutxi humoreari, eta opa Euskal Herria, egunak bizi eta abentura beti.